Aita Mari itsasuntzia 2017an egokitu zuten, itsasoan pertsonak erreskatatu ahal izateko. Aurretik, arrantza itsasuntzia baitzen. Erreskate hauek Mediterraneo itsasoan burutzen dira, batez ere, Libiatik irtetzen diren txalupak erreskatatuak izateko. Aita Mari itsasontziak itsasoan txalupetan noraezean dauden pertsonak hartzen ditu. Janaria, edaria eta osasun arreta eskainez beraiei. Egun askotan, edan eta jangabe egon ostean, gehienak oso ahul sentitzen dira. Eta horregatik, Aita Marin dagoen mediku erizainek pertsona hauen osasun egoera hobetzeko helburua dute. Gobernuak porturatzeko baimena ematen dienean lehorreratzen dira. Aurreko astean, Siziliako portuan, 105 pertsona salbatu eta lehorreratu zituzten.